Y tú nas fuera en de área y tú
zentruan duzeta zabal baritu da EAJ-aren bozeramailea. Baina ez du parte hartzen publiko itunik aipatu. Hala ere, gu prest gaude gure proposamenak mahai gainean jartzeko eta guztion artean erabakitzeko. Lehena, hauxe izango da. Datozen hilabeteetan, eztabaidatu behar diren aurrekontuen onarpen prozesuan, Bizkaiko gizarte eragileen iritzia eta proposamenak jasotzeko bideak irekitzea. Eta erronka hori botatzen dizugu Bilbao jauna, elkarrekin hori posible egitea. Enpleguaren aldeko politiketan, zaharrak berrik. Lehenik eta behin, ahaztu egin duzu enplegua sortzeko biderik eraginkorrena, gizarte zerbitzuen euskal sare publikoa bultzatzea. Era horretan, enpleguak sortuko dira, gero eta gizarte behar gehiago bai daude. Gaur egun, probatua dago, enplegua sortzeari begira asko eraginkorragoa dela gizarte zerbitzuetan inbertitzea, azpiegitura eta obra zibiletan inbertitzea baino. Lanpostu horietan dauden langileen lanbaldintzak hobeak izango dira eta beraz, zerbitzuaren kalitatea hobetuko da. Langile horiek zerrak ordainduko dituzte eta beraz, Bizkaiko Batasunak diru gehiago bilduko du. Gizarte zerbitzuak guztion eskura egongo dira eta kalitatezkoak izango dira. Eta gainera, gizarte parekidea lortze bidean aurrera egingo dugu. Emakumeen eskuetan egon diren zainketa lanak gizartearen ardurapean jarriko baitira. Gastu bezala ikusten dituzue beti gizarte zerbitzuak. Zuen kezka horien jarrezagarritasuna da, baina benetan zorpetzea ere egiten duten egitasmoak abiatura handiko trena eta supersur bezalakoak dira. Eta gainera, enplegu kaskarrak eta adinoterakoak soilik sortzen dituzte. Bada garaia, gastu soziala zentzunen antikoak itzegin ordez, inbertsio soziala eta onurak ekartzen dituen zerbitzu gisa uler dezagun. Bestalde, enplegua sortu nahi baduzue, ezin duzue batekin Madriletik datozen lan erreformekin. Espainia lastrea dela diozue, baina Espainiaren berrira jarraitzen duzue etengabe. Aldarrikatzen duzue burujabetzak eskaintzen dituen tresnak erabiltzari uko egiten diozue. Eta bitartean, hemengo gehiengo sindikalak egiten dizkizuen eskarieri muzin egiten diozue. Guk bat egiten dugu Euskal Giriko Sindikalak aldarrikatzen duen lan harremanetarako euskal esparruaren beharrarekin. Eta baita, proposatzen dituzten neurri fiskalekin. Aipatu ditugu zerga sistema aldatzeko neurriak ez dira propaganda egiteko. Hemen, azken aldian, hiru greba orokorra egin ditugu Zapateroaren gobernuak PNV-ren laguntzaz langileen eskubideen kontra onartutako neurriak salatzeko. Bilbao jauna, plazaraturiko gizarte zerbitzuen jasangarritasunari buruz eztabaidatzeari dagokionez, gu beti gaude prest eztabaida egiteko zentzu horretan. Baina eztabaida zabala eta aurreiritzik gabekoa. Ildo horretan, ezin da abiapuntutzat hartu azken legegintzaldian menpekotasunaren inguruko ponentziak planteaturiko gomendioak. Bertan, ordainbidea partekatua ontzat ematen da, eta gure ustez, langileok, jadanik, gizarte zerbitzuak ordainduta ditugu gure zergen bidez. Busturialdiari dagokionez, gure ustez, ez da soilik eskualde horretan planteatu behar den proposamena. Eskualde bakoitzean garatu beharreko ekimena da. Busturialdean, abiapuntuak, 1988 garren urtean adostutako plana izan behar du. Herritarren parte hartzearekin egizena, eta horren eguneraketarekin planteatu behar dira pausoak. Posten gara orain, arte hartutako zenukaten inposizio bidea alboratu duzuelako. Guen zein, gure bai bezalako egitasmoak alde batera utziz,
eta adostasunaren bidetik jarriz. Guk zera definitzen dugu. Horrelako plan sozioekonomiko integralak eskualdetik bertatik sortu behar dira, tokiko eragile ezberdinekin elkarlanean. Eta amaitzeko, EAJko bozeramaileak egindako galderei erantzunez, nola finantzatuko ditugu gure proposamen guztiak? Alde batetik, kasu batzutan, ez da finantzazio askorik behar, adibidez, herritarren parte hartzea bultzatzeko. Beste kasuetan, ditugun baliabideak berrantolatu eta ondo erabili beharko dira. Eta azkenik, egon badaude finantzazio gehiago behar dituzten ekimenak, kasu gizarte zerbitzu publikoen sorrera. Horretarako, bi proposamen ditugu. Bata, lehentasunak aldatzea eta inbeste azpiegitura handiekin gastatzen dena bestelako ekimenetan inbertitzea. Eta bestetik, zerga sisteman aldaketak egitea. Esan duzue, zerga igotzeak ez duela ondorioztatuko diru bilketa handiago izatea eta izandako bilketa txikiagoa krisiaren ondorioaz izan dela. Baina orain arte, zuek egindako aldaketak dira horren erantzune. IRPF-tiporik handiena, euneko hirurogeita baseitik, euneko berrogeita bostera jaitsi duzue. Ondare zerga, kendu duzue. Sozietate zerga, jaitsi duzue. Eta ba. Bizkaian, aberastasuna dago, baina gaizki banatuta. Dirua non, badago. Eta gehiago egon daiteke, diru gehien duenak gehiago ordaintzen badio basunari. 2011, 3.000 milioi euro ez ziren kobratu gastu fiskalak deiturikoen ondorioz. Hobari guzti horiek aztertu eta berplanteatu behar dira. Eta horretan, politika sozialetan inbertitzeko diru nahikoa izango genuke. Horretaz gain, iruzur fiskala aurrekin behar diagu. Eta horretarako, legeak berak gainitzen dituen trikimailuak bertan bera utzi behar dira. Bukatzeko, guk alderdi guztiei gustatzen diegu eskua. Guztiei. Konbentzituta gaude guztiekin daukagula proposamenak ezberdinak adosteko aukera. PP-rekin, kopagoa kentzea alde egitea. PS-rekin, politika fiskala aldatzeko adostasuna bilatzea. EAJ-rekin, nazioa eraikuntzaren bidean urratsak ematea. Mila esker.